Esker nazionala, postmodernitatea herriaren anestesia gisa. Badakizue, gomendatzen ditugun erakunden artean, Euskal Herrian esker nazionala dauko beste batzukin batera. Esker nazionalen dokumento bat irakurriko txuet gaur, izenburu horregaz, postmodernitatea herriaren anestesia gisa. Badakizue, gomendatzen ditugun erakundi horien testuak, ekaizentar moduan ez dugu zergatik konpartitu behar, eta alderantzize bai. Hau da, eurek ez zergatik egon gure alde edo gurekin bat etorri behar. Baina, dena dela, guazen aurrera, eta hori bai, esker nazionalarekin kontaktatzeko erreferentziak deskripzioan utziko dautzuegu, betiko moduan. Esker nazionala, postmodernitatea herriaren anestesia gisa. Duela ez horren beste, Euskal Herrian beste kontu batzuez hitz egiten zen. Eztabaida politikoa benetan eragiten zigun horri buruzkoa zen. Subiranotasuna, lurra, lana, etxe bizitza, gure herriaren etorkizuna. Gaur aldiz, egunkari bat irakurriko bazenu edo telebista jarriko bazenu, dana zarata utz bihurtu dela irudituko zaizu. Etiketa, izen ordain eta guda kultural importatuz betetako zarata, gure herriarekin zerikusi gutxi edo bat ere zerikusirik ez duena. Ezin da kasualitatea izan. Orain hamarkada batetik, hedabide handiek gain nagusi bihurtu dituzte lehen eztabaida marginalak edo gutxienez bigarren mailakoak zirenak. Behin eta berriz ekin dute, kausa berri horiei modernotasunaren, aurrerapenaren eta nagusitasun moralaren irudia ematea lortuz. Eta bien bitartean, arazo materialak, jendearen bizitza errealari eragiten diotenak, etxe bizitzaren presioa, prekarietatea, gure gazteen emigrazioa, ia desagertu egin dira eztabaidaren erdigunetik. Nori egiten dio mesede honek? Langileari ez noski. Ez da marea globalari aurregin nahi dion herri txikiari ere. Identitate, fabrikatu, mikrokolektibo eta borroka simbolikoen etengabeko bonbardaketa horrek, azken batean, edozein kontzientzia kolektibo zatitzeko balio du. Langileriak, subjektu politiko izateari utzi eta sensibilitate individualen multzoko beste bat bihurtzen da. Eta nazioa borrokarako eta elkartasunerako espazio komun hori iraganeko erlikia gisa ikusten da. Bien bitartean, gure seme-alabek, Euskal Herriaren etorkizuna eraikitzen aritu beharko luketenek, aldegin behar izaten dute, ezin dutelako etxe bizitzarik lortu. Ezin dutelako alokairua ordaindu, ez eta noski, beren herrian bertan etxe bizitza babestua eskuratu ere. Ondorioz, jaio ziren herritik aldentzera behartuta daude orain. Arazo hau plazaratu beharrean, eztabaida inportatuekin entretenitzen ditugu. Beste latitude batzuetako laborategi ideologikoetan bikain kalkulatutakoekin eta gure gaurko errealitate historikoarekin zerikusirik ez dutenekin. Historikoki beren burua antifasistatzat izan duten taldeak ere trampa horretan erori dira. Herri langilearen eta kausa nazionalaren zerbitzura zegoen indar borrokalaria izatetik, aldarrikapen ugariren magma batean desegitera igaro dira. Aldarrikapen horiek, asmonekoak izan arren, ez baitute zalantzan jartzen, ez botere ekonomikoa, ez eta jasatzen dugun zapalkuntza kulturala ere. Kontua ez da norberak nahi duen bezala bizitzeko edo bere nortasuna defendatzeko duen eskubidea ukatzea. Baina politika bandera koloretsuena norkak terako duen edota zeinek utziko dituen egiturazko gaiak alde batera gehien ikusteko lehiara mugatzen denean, anestesia sozial mota baten aurrean gaudela argi geratzen da. Postmodernitate horrek, azkenerako, ke-gortina baten gizan funtzionatzen du. Funtsezkoenetik aldentzen gaitu. Gure lurraren jabe izan gabe eta gure ondokoei bizitza duina ziurtatu ezinik jarraitzen dugu. Agian bada garaia, oinak lurrean esartzeko, gure ingurura begiratzeko eta berriro argi hitz egiten hasteko. Iritzi da garaia berriz lurrera, kaletara jaitzi eta lehen lotzen gintuzten hitzak berreskuretzeko. Behin betiko galdu baino lehen. Lana, herria,
justizia, burujabetza. Eta batez ere, bada garaia gogorarazteko errorik gabe borroka oro desagertzen dela.